Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, bi elkarrizketatu izanen ditugu. Lehenengo, Sustrai Erakuntza Fundazioko Martin Zelaiarekin hitz egingo dugu. Eta ondoren, Plazandreak saioako antolakuntzan aritzen den Iker Amarikarekin. Dena den, lehenago, has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1805 ekainaren 22an, Giuseppe Mazzini filosofoa eta italiar politikari, abertzale eta iraultzaile errepublikazalea jaio zen. Gainera, ekainaren 22an ere, baina 1906an, Billy Wilder, austriar jatorriko zinemagile estatubatuarra jaio zen. Bestalde, gaurko egunez 1959an Meryl Streep aktore estatubatuarra jaio zen. Azkenik, gaurkoa bezalako egun batez, 1987an, Fred Astaire, estatubatuar aktore, dantzari eta koreografoa hil zen. Pasa gaitezen gaurko lerroburuak ikustera. Nafarroko 37 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo, Tafalla, Arrotxapea eta Txantrean eman dira 3 kasu azken egunean. Aste honetan, koronavirusaren aurkako 52.000 dosi ematea aurreikusi du Osasun Departamentuak. Elako 100 sindikalistak elkartu dira Seforan greba egiteagatik jazarpena sufritu duten langilei euren babesa adierazteko. Martxoaren 8an Nafarroko Parlamentuaren parean egindako protesta batean, foruzaingoak atxilotutako emakume bat deklaratzera deitu dute autoritatea atentatua egiteaz akusaturik. Euskal preso eta iheslari politikoen etxeratzea eskatu du LAB sindikatuak Iruñako kaletan. Nafarroak 59 heliporturekin kontatzen du, 5 helize azalera berri eraiki eta Miluzein zein Belagoako baseak edatu eta hobetu ondoren. Estatuan aitzindaria den migratzaile gazteentzako kideak programaren lanak hasi dira. Nafarroak eta Ekoenbesek Doneiakue bidea egiten duten erromesen artean birziklatzea bultzatuko duten. Iruñeko udalak kiroldegi handi bat eraikiko du Buztintxurin, 3 partida aldi berean eta gimnastika lehiaketak hartzen halko dituena. Biharri irekiko dituzte Sanduzelaiko Aquaboxeko kanpoko igerilekuak eta edukiera 1206 persona izanen da berdegunetan. Nafarroko Kirolaren Institutuak kirolaren balioak positiboan 2021aren 6 sari eman ditu. Aurre kanporaketak bukatuta 13 bersolarik lortu duten Nafarroko txapelketarako txartela. Ekainako 29an goizeko 10:00 aurrendako lantegia San Ferminak legoarekin Kondestablei jauregian. Asteontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Bihar, Boio Bertso saioa eginen dute 6:30 erraldoien txokoan. Irati Alkantarilla, saioa Alkaitza eta Eli Pagolak hartuko dute parte. Ostegunean bestalde, San Fermin korapiloa askatzen hitzaldia egonen da arratsaldeko 7etan Aitziber Imizkozen eskutik Kondestable jauregian. Ostegunean ere, baina 7:30 Ibilbedi taldeak kontzertua eskainiko du Oko Andra Maria plazan. Eta azkenik, larunbatean goizeko 12etan ja goikoa eta errege zaharra kontzertua izanen da Katakraken. Gaurko komunikabideak aztertzera joango gara orain. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularra argiaren beza 110% jaitsi dela da, ordainagiria ekainean maximo historikoetara iritsi ondoren. Argazkiaren bidez, terraza gehiago eta irailaren 30 arte izanen direla jakinarazten du. Horretaz gain, negoziatzaileak garabi batera igotako gizona nola jaitsiarazi zuen azaldu duela ere aipatzen du azal honek, eta indultuak gaur lurralderako planik gabe onartuko direla azpimarratzen du. Bestalde, Nafarroan diskotekak uztailaren 2tik aurrera irekiko direla jakinarazten du gaurko Notiziasek, goizeko 3 arte. Baita Nafarroak 93 milioi gehiago ordainduko dizkiola hau dena sari AP15 autobideko deskontuengatik ere. Gai aldatuz, Salinasek aurten ere Voxek eskatu duen Noaingo batailaren memorialean sartzeko aukera ukatu egin duela jasotzen du azalean. Eta azkenik, Orkoiengo talde bortxaketaz akusatutako 3 lagunek epaiketan adostasuna alegatu dutela aipatzen du. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu.
Titularrak dioenez, Sánchezek indultuetan jartzen du subiranistak erakartzeko plana. Argazkian, argiaren beza 21%tik 10%ra jaitsiko dela nabarmentzen du. Horretaz gain, ostalaritza uztailetik goizeko ordu batak arte irekiko dela jakinarazten du eta 160ko edukiera izango duela. Eta bukatzeko, osasunak dagoeneko 10.000 bazkide baino gehiago dituela azpimarratzen du. Gararen azala aztertzera pasako gara. Titularra Euskal Herria Baik zentro-eskuinari 6 kantoitan aurre eginen diola da. Argazkiaren bitartez aldiz, auzitegian ere Tubacexeko espedientea baliogabetzeko borrokan dabiltzala jakinarazten du. Gai aldatuz, Gipuzkoak Covidaren eragina 2 hilabetetan ia 80%an murriztu duela nabarmentzen du. Bestalde, Sánchezen indultuen aurrean amnistia azpimarratu dutela jasotzen du Azalonek, eta amaitzeko RAM 15 egunetan atsekabetik munduko rankingaren buru izatera pasadela azpimarratzen du. Berriaren txanda da orain. Eskuina irabazle eta abertzaleak bigarren izan direla dio albiste nagusiak. Gainera, indultuak gaur onartuko dituztela ere azpimarratzen du Azalonek. Bestalde, eremu erdaldunean gurasoen 76%ik ez dutela euskara transmititzen aipatzen du. Gai aldatuz, Orkoiengo talde bortxaketagatik 54 urteko kartzela zigorra eskatu dutela jakinarazten du, eta golfean Jon Rami eskintzen dio tartea. Amaitzeko, UPNek Navarra Suma koalizioa utzi edo ez, uda honetan erabakiko duela iragartzen du, bozetarako 2 urteren faltan. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Getzeko kontzejuak ez duela Noaingo bataiaren monumenturako sarbidea baimendu da albiste nagusia. Bestalde, udarako neurri murriztaileak uztailaren 2an ezarriko dituztela jakinarazten du. Eta azkenik, koronavirusaren bilakaeraren adierazleak iazko uztaileko mailetara hurbildu direla aipatzen du. Joan gaitezen orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur giro nahasia espero dugu, zaparrada eta ekaitz batzuekin. Zerua hodeitsu egongo da, tarteka oso hodeitsu egunaren bigarren partean. Zaparradak botako ditu, sarriago arratsaldean eta gauean. Orduan baliteke mardulak izatea eta trumoi ekaitzak jotzea. Ipar mendebaldeko haizea bizi ibiliko da, bereziki haizeguneetan. Temperatura maksimoak beste 2 gradu jaitsiko dira. Eta bihar, asteazkenean, ia aldaketarik ez da izango ipar partean. Ipar isurialdean ia egun osoz egingo du euria. Zaparradak sarri botako ditu eta ugari, bereziki egunaren lehen partean. Ezegonkortasuna ere handia izango da, beraz, baliteke zenbait lekutan zaparradak trumoitsuak eta handiak izatea. Arratsalde gauean, atertzera joko du hegoaldetik hasita. Mendebaldeko eta ipar mendebaldeko haizea ibiliko da. Temperaturan ez dugu aldaketa handirik espero, oro har 20 gradutik behera geratuko dira beroenak. Kaixo, Martin, zer moduz? Kaixo, egunon, bai, ondo. Bueno, zurekin ez askotan hitz egin izan dugu, ze zu Sustrai Erakuntza Fundazioko kidea zara, eta ez, beti dituzu horrela gai desberdinak, eta gaurkoan Castejongo zentral termikoari buruz hitz egingo diguzu pixkat. Bai, hori da, justo orain dela gutxi Nafar gobernuak beste dokumentu bat eskatu die, hango enpresei, eta ea zer erantzuten duten, eta dena hori. Bueno, zuek diozue zentral termiko hau itxi beharko litzatekela. Bai, justo zentral termika horiek, behintzat 3 zentral termikoak dira, 3 multzo, eta haietako bata guztiz ilegala dela, Lehen egiterakoan, lehen egin ziren 2 zentralak, eta hango bizilagunei, bapatekoan hartu zuten, de repente, ez ekiten zer egin, eta ja egin zuten. Eta geroago egin zuten beste bata, beste 3. multzo hori, zentral hori, Eta honei kontra, salaketa jarri zieten, bai administratiboki, bai judizialki gero. Eta salaketa horiek batzuk izan ziren, eta hietako batzuk ja, irabazi zuten, Eta, epaiketak esan duela guztiz ilegalak direla. Guztiz ilegala dela behintzat modulo hori.
Baina, claro, modulo hori eta besteak, eta gainontzeko bi gehiago, antzekoa dira, berdinak, leku berean daudela eta gauza berak egiten dutela. Orduan, guk esaten dugu hirugarren, hiru modulo horiek ilegalak direla eta horregaitik, ezin direla funtzionatzen. Eta epaileek ere hori ebatzi badute, zergatik ez dira izten? Han dago koska. Eta, claro, gu horren kontra ari gara etengabe. Guk esaten dugula, epaileak esan duena bete behar dela, ez? Eta ez gainera, hori ez duela esan edozein epaile bat, baizik eta Madrilgo Audientzia Tribunal Supremo. Orduan, Tribunal Supremo horien ebazpenak ezin direla ez errekurritu. Orduan, ja, bete egin behar direla. Guk hainbat aldiz eskatu dugula sententzia horiek betetzeko, eta askotan esan digute ezetz. Eta batzutan, aitzakiak erabiltzen dutela, bai, testu bat idatziko duela estatuko gobernuak, esan ez bai, ilegala direla, baina, guk gure responsabilitaterekin martxan jartzeko baimena emango diola, edo horrelako gauzak esaten dutela Espainiako gobernuak. Eta guk esaten dugula, eta gure abokatuak esaten dutela, hori guztiz ilegala dela. Eta, zentral hori ezin badela martxan jarri, ez dela martxan jarri behar, eta, orduan, desegin egin behar dela, ez duela ezertarako balio. Aipatu duzu ez, Nafar gobernua badabilela nolabait saiatzen honen irudia edo garbitzen ez, eta irekita mantentzeko. Han dago koska, karo, guk Nafarroako gobernuari hainbat aldiz eskatu digu, bai Nafarroako gobernuari, bai estatuakoei, hainbat aldiz eskatu diegu hori, zentral hori izteko. Eta hori ez du bete, eta justo gainera, orain eskatzen diotela, enpresei, hainbat txostenak, hainbat dokumentuak, martxan jarraitzeko, martxan mantentzeko zentral horiek, Eta dokumentu horiek ez direla dozen dokumentua, baizik eta han, dokumentu horretan, baimen bateratua, ingurugirokoa, autorización ambiental integrada dela, esaten dela erderaz. Txosten horretan, zer esaten dela? Nolakoa izan behar dela zentral horren funtzionamendua, Ze baldintzak bete behar dutela, bai, teknikoki, baita ere ingurumenaren aldetik, Eta zarat aldetik, osasuna eta dena hori. Orduan, karo, guk esaten dugula, dokumentu horiek ezin direla bete, zeren guk esaten dugula, itxi behar direla, zentral horiek, ilegalak direlakoz. Orduan, karo, guk esaten dugula, Nafar gobernuak berriz, beste behin, ere mantendu nahi duela enpresa horiek eta ez direla behar, zeren gainera, oso gutxitan erabiltzen dira. Orduan, guk pentsatzen dugula, erabat itxi behar direla. Eta zein izan da pixkate zentral termiko honen historia edo noiz egin zen eta zenbat denbora egon da funtzionatzen? Bai, hauek ireki ziren 2000-aren hamarkadaren hasieran, Azkena 2006an edo jarri zen martxan, eta, justo garai horretan, guk erabiltzen genuen elektrizitatearen kopurua, orain baino asko handiagoa zen. Handik aurrera jeitxe egin dela erabat, asko. Krisia ekonomikoa dela medio eta hainbat gauza gertatu dira eta orain askoz gutxiago erabiltzen dugula. Orduan, hori alde batetik eta beste aldetik ere, handik aurrera jarri direla hainbat elektrizitatea berriztagarria egiteko plantak, bai eolikoak, bai eguzki plakakoak, Orduan, pentsatzen dugula ez dela behar, eta ez bakarrik guk esaten dugula, baizik eta errealitatea esaten digu hori, adibidez, azken hamarkadatan oso gutxitan jarri direla martxan. Azken urte hauetan gehien jarri den martxan izan dela 2019 urtea, Han bai, jarri zen martxan pizkat gehiago, ez asko baina, bai pizkat gehiago, lehendik oso gutxitan, Iberdrolako planta bat bakarrik dauka, eta Iberdrolako planta hori ez duela martxan jarri 5 urtean, 19an bai jarri zen martxan, baina lehendik itxi egon zen, 5 urtetan,
Eta geroago, 20an eta 21an, pues bai jarri direla martxan, baina oso gutxitan. Claro, pues, COVID historia honekin jeitsi egin dela berriz, elektrizitatearen erabilpena. Orduan, pensatzen dugula, hau ezin dela horrela mantendu zen ilegalak direla alde batetik, eta gainera ez dela batere erabiltzen. Eta, bueno, pues, itxi behar direla, eta, bueno, pues, beste lekuetatik lortu elektrizitatea Nafarroan dako. Bai. Adibidez, Nafar gobernuak irekita mantendu nahi duela, nola justifikatzen du honen beharra, zentral hauen beharra? Nafarroa gobernuak pensatzen duela, ez dela nahikoa, orain egiten dugun, elektrizitatea, eolikotik eta eguzki plakatik. Eta, bueno, pues, arrazoia dauka, zeren energia berriztagarri horiek, beti ez direla martxan, adibidez, pues, gauean eguzkia ez dagoela, haizea beste batzutan ez dagoela ere, eta, bueno, horretarako, pues, piztu dezakegun planta bat beharko genukela. Eta, bueno, zati bat, txiki batean, bai, arrazoia daukala, baina Kastejongoak ez direla zentral bakarrak, inguruan daukagun zentral bakarra, bai, asko gehiago daudela, bai EAEn, bai Aragoian, bai Erriojan, adibidez. Orduan, bueno, pues, pensatzen dugula, ezin dela hori mantendu, eta nahikoa daukagula, orain egiten dugun berriztagarriekin elektrizitatea. Adibidez, 2019an, urte horretan, 30%, ekoizti genuen elektrizitatearen 30% esportatu egin genuen. Eta beste urte lehenagokoak askoz gehiago esportatu genuen. Osea, Nafarroa behar dugun baino elektrizitatea gehiago, askoz gehiago egiten dugula, eta, bueno, pues, ez dugula behar gehiago. Bueno, baina zentral termiko hauek bakarrik beharrezkoak direnean martxan jartzen badira, ze kalte egiten dute martxan ez dauden bitartean? Martxan ez dauden bitartean ez dutela ezer egiten, baina bai mantendu behar direla. Orduan, askotan, batzutan, jarri behar dutela martxan, ez dakit, 2 ordu edo goiz batean, mantenimendua egiteko eta, bueno, behar bezala funtzionatzeko. Eta justo momentu horretan, hori direla kartegarriagoak. Karo, gero, a nivel funtzionatzen denean, ja ez dutela kutsadura gehiago botatzen, bueno, gehiago ez, hainbeste kutsadura botatzen. Baina martxan jartzen denean, botatzen dutela kutsadura kriston gehiago, osea asko. Orduan, bueno, pues, hobe dela ez martxan jartzea, zeren justo momentu horretan, pizterakoan, kutsadura gehiago botatzen dutela, eta hori orain gertatzen ari dela askoz gehiago lehen baino. Zeren, orain nola funtzionatzen direla, bueno, pues, jartzen direla martxan ratotxo bat, egun bat adibidez, gero gelditzen, gero jarri berriz, eta horrela jarretzen dutela, eta horrekin botatzen dutela pilo bat. Bueno, dena entzuk esan duzu ez, erabili genezakela, adibidez, ustut Errioxa esan duzula, edo EAEko, zentral termikoetako energia, eta han egoera ez da berdina, han bai daudela beti martxan, ala? Bai, antzekoa, baina ez da gauza bera. Adibidez, EAEn energia gehiago behar dutela, eta konsumitzen dutela, eta berriztagarretatik askoz gutxiago dutela. Orduan, hango zentralak, hemengoak baino gehiago jartzen direla martxan. Erriojan Kastejongoa eta Erriojakoa hurbil daude, beak, eta Aragoian gauza bera gertatzen dela, Aragoian, Zaragoza aldean edo daudenak, bai jartzen direla martxan hemengoa baino gehiagoa. Eta Espainia osoa ikusten baldin badugu, ikusiko genukela nola zentral termikoak, gaz naturalekin funtzionatzen diren zentral termikoak, gehiegi daudela. Askoz, lehen pensatzen zela, 2000 urtean edo, pensatzen zela, hauetako plantak behar genuela pilo bat, eta jarri ziren martxan, claro. Gero, ikusi dugula nola ez direla hainbeste behar, eta, bueno, pues, haietako asko erdi itxitak daudela, oso gutxitan funtzionatzen direla. Orduan horregatik pensatzen dugula, Espainiako zentral guztiak neurtu eta begiratu behar direla, eta haietako batzuk itxi behar direla, eta justo haietako gutxi mantendu. Beharrezkoak direnak ez, eta benetan eratzen direnak. Eta Kastejongo herritarrek adibidez zer diote gai honi buruz? Bale, Kastejonen badago mugimendu polit bat handia, ez?
handik sortu zen adibidez Sustrairakuntza Fundazioa, ez? Hango bizilagunek ikusi zuten nola zentral horiek herrietatik, herriko etxetatik oso hurbil jarri behar zutela, ez? 500 metro edo gutxiago, iaia kale batean, alde batean daudela etxeak eta bestaldean zentralak. Holako zeo zer, ez? Oso hurbil daudela. Eta, karo, hauek kutsadura asko sortzen dutela. Ez hainbeste gazak, baizik eta zarata. Batez ere zarata botatzen dutela, ez? Martxan daudenean, klaro, logiko. Orduan, mugimendu polit bat jarri zen martxan horren kontra egiteko. Eta haiek hainbat salaketa judizialki batez ere jarri zuten martxan horretarako bizilaguna elkarte bat sortu zuten, Valentin Plaza ditzen dena, eta Valentin Plaza elkarte hori jarri zuen epaiketan salaketa gehienak, ez? Eta salaketa gehienak lortu zuen, ez, aurrera eraman. Orduan, plataforma polit bat dagoelan, plataforma bezala ditzen dela Riberaz más centrales, no? Erderaz daukate izena. Eta, mugimendu polita dago, bai. Eta orduan zuek ez, esan dugun bezala, eskatu diozue Nafar Gobernuari zentrala izteko, eta momentuz jaso duzue erantzunen bat edo zerbait? Bai, ez, orain dela gutxi jarri genuen alegazio bat, ez? Egonda joan den astean bukatu zen epea, egonda jende aurrean, ez, espedienteak, ea jendeak zer esaten duen eta zer iruditzen duen, ez, hori buruz. Eta, gu pensatzen dugu, eta horrela esan diogu, ez, Nafar Gobernuari, ez, dokumentu horiek, egin nahi duten dokumentuak, zentralak zuritzekoa dela, beste ahalegin bat enpresak eta zentralak mantentzeko, martxan mantentzeko, eta horregaitik itxi behar dutela, eta honi atxikitu diogu hainbat epaiak, orain dela 5 epai daudela gure alde, eta horrekin pensatzen dugula, dokumentu horiek ezin direla egin eta zentralak itxi, horrela esan diogu bai. Orduan ikusi beharko da, ez, gertatzen den. A ber, gu pensatzen dugula, segurazki kasurik ez digula egingo eta segurazki jarraituko dugula beste urte batzuk honen kontra egiten, baina hori dela gure bete beharra eta horrela jarraituko dugula bai. Primeran, ez dakitez bukatzeko mezuren bat azpimarratuko zenuken edo? Bai, jende guztiari esango geniola nola guretaz informatxagatik gure webgunean dagoela irekita, www.bikoitza sustrairakuntza.org eta han dagoela bai orain esan dugun alegazioak eta bai beste gauza gehiago. Bai, mila esker, Martin. Bale, zuei. Batean ere. Bale, gero arte. Bai. Agur. Iruñako albisteekin jarraituko dugu. Gaur irekiko dituzte Sanduztelaiko Aquaboxeko udal igerilekuak. Espazioak osasun segurtasuneko egungo baldintzetan 1206 pertsonako edukiera izanen du instalazioetako kanpoaldean, pertsona bakoitzeko 4 metro karratu bermatzeko. Igerilekuak etenik gabe egonen dira zabalik, goizeko 10:00 arratsaldeko 8:30, irailaren 14 arte. Beti bezala, eguneko sarrerak eskuragarri egonen dira, baina baita denboraldirako abonamenduak ere. Sarbidea errazteko eta erosoago egiteko eta erabiltzaileei prozedura errazteko, aurten ere erosketa digitala egiteko aukera eskuragarri dago webgunearen bitartez. Eta bestalde, Iruñeko udalak pabilloi handiko formatua izanen duen kiroldegia eraikiko du Buztintxurin. Pista nagusiak 1686 metro karratu izanen ditu eta udalaren kiroldegirik handiena izanen da. Zeharka, pista 3 partida ezberdin hartzeko moduan banatu ahal izanen da,
eta gimnastika lehiaketak antolatzeko altuera nahikoa izanen du. Paseatzeko barne eraztun bat izanen du, Nafarroan halako bat duen bakarra. Publikoari irekia edo partiduen aurretik berotze ariketak egiteko. Eta erabilera anitzeko 2 areto izanen ditu. Horietako bat, Exer Games, bideojoko aktiboekin egindako kirol jarduera delakoentzat prest. Kaixo, Iker, zer moduz? Kaixo, ondo, mentxe, bueltaka batera eta bestera ongi. Bueno, aurten ere ez, plazandreak antolatzea erabaki duzue, eta zer dela, eta iaz nolakoa izan zen? Valorazioa. Bueno, iaz esperientzia berri bat izan zen guretzako, plazandreak saioa antolatzea, telebistarekin hor, telebistari proposamen bat aurkeztu genien, iaz, dakizuenez, pandemia garaian egon ginelako, pelotalekuak itxita egon zirelako, publikoa ezin zelako sartu, orduan, bide hori jarraituz, asmoa zen zeo zer antolatzea udara begira, eta azkenean, plazandreak proiektua aurrera irten zen, 9 jardunaldi, 9 saio egin genituen, eta egia zen, oso ondo irten zen, arrakastatsua izan zen, eta, aurten gudarari begira ere, bai Euskal Telebistak eta bai gure aldetik, antolakuntza aldetik, postu berdina egin dugu, eta atzo eman genion hasiera 2021ko plazandreak saioari, eta egia zen oso saio polita irten zen, eta oso gustora geratu ginen. Dena denez, esan duzu, hasi zela iaz pixkat pandemiaren egoerarekin, dena den aurten bai posiblea dela, ez? Frontoietara joatea. Bai, gertatzen dena da, plazandreak saioa berez beste formato bat da, ez da txapelketa orokor bat bezala, baizik eta frontoia plato baten bihurtzen da, eta frontoian platoan saioa egiten da, saioa ekoizten da, eta txapelketa garatzen da, baina momentuz publiko barik mantenduko dugu lehenengo 6 jardunaldiak, eta finalera begira bai sartuko dugu publikoa, ze finala abuztuaren 2an jokatuko da. Orduan gauza batek ez du besteak kentzen, ez? Plazandreak gauza bat da, eta gero beste alde batetatik jarraituko dira partidak frontoietan modu normal batean egiten. Bai, azkenean, bai hemen Euskadin eta baita Nafarroan, ja publikoa sartzen izten dute. Hemen Euskadin pasaren ostiraletik izten dute, baina pasaren ostiralera arte ezan posible publikoa pilotalekuetara sartzea. Nafarroan aldiz, bai, ez dakit, orain dela hilabete batetik edo posible da publikoa sartzea. Baina, beste txapelketa guztietan, normaltasun batean sartzen ari gara pizkanaka, 150 edo 60ko aforoarekin, eta uda honetan, jaialdi guztietan posible izango da publikoa ikustea bestelako txapelketatan. Eta, aurtengo plazandreak saio honetan, ez pilotarik hartzen dute parte? Hor plazandreak saioan, aurten egin duguna da uztartu apur bat esperientzia gehien dituzten pilotariak etorkizun hurbileko pelotariekin batera. Azkenean hor, neska eta pelotari gazte asko daude, baina maila oso honekoak, arrobi oso ona datorrelako azpitik, eta azkenean egin duguna da, 3 taldetan, 9 pelotarigaz, txapelketa antolatu. Iazko formatuarekin konparatuz, talde bat gutxiago dugu, baina ligazka sistemarekin jokatuko dute denan aurka, eta 7. jardunaldian final handia ikusteko aukera izango dugu.
Eta formatu hau zer da, erakargarriago ezagutzen dugunez, partidan normal batekin konparatuz? Bai, bueno, ikusleari begira, azaldu dugu bezala, Plaza Andreak ez da bakarrik txapelketa bat bere jardunaldi orokorrakin, baizik eta saio bat da. Saio horretan azkenean 3 partida jokatzen dira, taldekako estrategiak ere garrantzitsuak dira, 3 partida horietan 2 modalitate ezberdin ikusten dira, lauterdikoa eta eskuzbinakakoa, eta orduan hor entrenatzailean estrategiak ere garrantzitsuak izaten dira ikusteko deialdi bakoitzean ze pelotari jokatzen duen eta noren aurka. Eta azkenean hor pelotari eta entrenatzaileen artean dagoen feedback hori ere entrenatzailea mikrofonatuta egonda eta pilotarien atzeren zeta ere mikrofonatuta egonda, posible da feedback hori entzutea eta azkenean ikuslea erakartzeko motibo bat da. Eta orduan, ohituta gauden beste emanaldiekin konparatuz, gehigarri asko dituen emanaldia da eta oso berezia egiten du bai emanaldia eta ekoizpena bera. Eta helburua pixkat zein izango litzateke, emakume pilotariei ikusgarritasuna ematea, ala badaude beste helburuak ere? Ez, gure helburua saio honekin eta gure helburua gure txapelketakin, urte guztian antolatzen ditugun txapelketa ezberdinekin, batetik da emakumezkoen eskupilota sustatzea eta bestetik emakumeen eskupilota ikusaraztea. Azkenean pilota munduan orain dagoen modalitateri berrien atalako, 4 urteko bizitza baino ez dauka emakumeen eskupilotak, eta gure asmoa hori da. Saio honekin emakumeen eskupilota ikusaraztea, arrobitik datozen neskatilak ikustea, nagusiago direnean aukera izango dutela pelotan jokatzen jarraitzeko, nahi izan ezkero, orain arte ez dutelako izan, eta gure proiektuaren helburua gehien bat hori da, emakumezkoen eskupilota sustatu eta ikusaraztea. Eta horretarako antolatzen ditugu urte guztian, antolatzen ditugun txapelketak, gainera txapelketa guztiak irekiak izaten dira, nahi duen pilotariak izena emateko eta txapelketan parte hartu dezan. Eta momentuz betetzen ari zaretela? Pentsatzen duzu helburu hauekin? Bai, pausoak txikiak ematen ari gara, pizkanaka ari gara, baina uste dut ematen ari garen pausoak sendoak direla, emaitzak ere onak direla, argi dago prozesu honetan urte gehiago behar ditugula, baina urte gutxi hauetan ikusten ari gara emakumeen aldetik erantzun oso ona, gure txapelketako parte hartzean, eta ikusten dugu emakumeen artean, emakume asko daudela eskupilotan jokatu nahi dutenak. Horregaitik, gure txapelketei esker, lortu duguna da, umetan eskupelotan jokatzeari utzi zioten neskatilak edo neskak errekuperatzea, eta bestetik, arrobitik datozen neskak, jarraipen bat izatea. Eta 4 urtetan egin dugun bideo honetan, nik uste dut emaitza onak atera ditugula, eta etorkizunera begira, ikusiko dugu ea erantzun hori mantentzen den edo ez. Eta audientzien aldetik jendea animatzen da? Txapelketa hau adibidez, edo saio hau ikustera? Iaz programak, saioak oso audientzia onak izan zituen eta aurten ikusi beharko dugu, nolako erantzuna duen. Berez, prime time ordutegi baten ematen da Plaza Andreak saioa, egia da beste kate batzuekin konpetentzia handia dugula, baina, hala ere iaz ere hala izan zen, eta iaz ere audientzia ona izan genuen. Orduan, gara eta espero dugu audientzia onak izatea. Eta adibidez, norbaitek inoiz ikusi ez badu, nola animatuko zenuke ikustera?
Bueno, animatuko nuke ikustera uste dudalako oso programa interesgarria dela. Uste dudalako baita gauza berri asko ikusten direla pilota munduan. Nobedade asko daudelako ekoizpenean eta emanaldian beran. Eta pelota munduko arau horretan beste hainbat nobedade daudela oso onak direla pilota munduarentzat, eta ziur nago gustatuko zaiela. Primera, orduan hemendik ez, gonbitea egingo dugu. Bai. Horre, animatu, horre Euskal Telebista astelenero jartzen, atzotik hasita abuztuaren partean. Abuztuaren 2an ere final handi bat ikusteko aukera izango dugu, jaialdi oso polita izango delako, ekitaldi interesgarria izango delako, baina aurretik ligazkako partidu guztietan gauza berri asko ikusiko dira, pelota partidu onak ikusiko dira, pilotarien maila ikusiko da, ona delako, eta emakumeak eskupilotan oso ondo jokatzen dutelako. Primeran, ezakitez bukatzeko zerbait gelditu izan zaigun aipatu gabe, ala besterik gabe ez, hemen utziko dugun. Ez, eskerrak eman zuei ere, Salva Telebistari normalean jarraipen handia egiten diozuelako emakumeen eskupilotari eta emakume pelotari orokorrian eskertzeko dalako, zuen bezalako telebistak ere horrelako txapelketei jarraipena egitea eta era batera edo bestera txapelketan berri guztiak edo albiste guztiak ematea. Mila esker, zuri Iker gurekin hitz egiteagatik eta pixkat kontatzeagatik saio honen berri. Hitz egingo dugu beste batean ere. Beno gaurkoz, hau izan da guztia. Gaurko saioarekin bukatzeko artearen ibilbidearen irudi batzuekin utziko zaituztegu. Mila esker hor egoteagatik eta bihar arte.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.